Kaixo, hemen gaude, kongresuko plenoen aretoan eta albiste on batekin gatoz gaur, ze onartu berri da Euskal Herria Bilduk proposatu duen euskal industriaren deskarbonizaziorako neurri sorta bat, gehiengo handi batez. Euskal industriak aurrera egiteko deskarbonizatu behar du, elektrifikatu behar du eta horretarako potentzia gehiago behar da. Eta potentzia hori handitzeko bermeak eskatu ditugu mozio honen bitartez. Eta gaur onartutako neurrien artean, neurri garrantzitsua daude, egikaritu behar direnak. Alde batetik, sare elektrikoetan egin behar diren inbertsioak handitzea, ez hori bakarrik, baizik eta elektrikaren planifikazioa malgutzea, behar industrialei modu azkar batean, arin batean, bidea emateko. Horretaz gain, labe elektrikoak bultzatzeko fiskalitatean aldaketa batzuk ere proposatuko dira, labe elektrikoak ere baldintza berdinetan lehiatu ahal izateko. Horretaz gain, industria elektrointensiboaren inguruko laguntzak ere berreskuratzea sinatu eta adostu dugu, baita ere azkenik, esploratzea bide bat estatuko eta Jaurlaritzako gobernuen artean inbertsioak aurreratzeko premiazko kontu bat delako. Beraz, gure ustez, gaur industriaren elektrifikazioari bultzada bat eman diogu eta orain adi egon behar dugu guzti hau egikaritzeko eta neurri zehatzetan eta lege aldaketa zehatzetan ezartzeko. Pozik gaude, momentu klabe batean gaude euskal industriarentzat eta elektrifikazioan aurrera pausoak ematea garrantzitsua da eta uste dut gaur emandako pausoarekin aurrera egingo dugula.